Arratsaldeon, ni deine naiz, Urrestiatik nator, eta, nahazteko plazerua da zuedan ontza jotzi eta olako toki baten jotzia. Eta eskerak eman nahi diskoet epaimaiki diei, aukera hau emateatiken, da nire ametxetako bat egi bihurtzen laguntzeatiken. Eta hasteko ezkutuko hitzak kantuekin hasiko naiz, eta kantu honek pertsona faltsuei buruz hitz egiteko. Eskerrik asko. Urrengo kantue Vuelves izengoa, eta kantu honek isladatzeu emakume askok behaien etxetan bizi deben egunerokotasuneko egoeria. Hau da, bildurrez bizi den horiek behaien familiarteko baten indarkeria jasate belako egunero. Parece
y tienen que ver contigo. Date la vuelta y vete de donde has venido. Vuelves y vuelves, destrozando todo. Parece que no lo entiendes. Por favor, no vuelvas. No se puede jugar contigo. La tristeza de la gente tiene que ver contigo. Vuelves y vuelves, destrozando todo. Parece que no lo entiendes. Por favor, no vuelvas. Bueno, urrengo kantuek ametsetan aski izena du, eta kantua hau da emakumin aldeko aldarrikapen bat. Espero gustatzea. Ingurura begiratze hori, ta nun zauden ez jakite hori. Mundu honen esklabu, askatasuna existitzen den galdetzen du. Besten azpian bizitze horrek baldu zentzurik. Besten zurrumurro hutsek
Eskerrik asko. Bueno, urrengo kantue errealitate galdua da, eta, bueno, izenburun ikusten bezala, galduta sentitzetik sortutako kantua da. Begiak itxi eta ametsetan naiz dela dirudi hutsa naiz ezer ez naiz irudimenaren proiekzioa naiz dela dirudi baina zurekin nago mundu ez ezagun hontan errealitate ez ezagun hontan errealitate ez ezagun hontan galduta nago nor zara zu da nor naiz ni berdin du nor naizen itxasoa diruditen begi horiek begiratzen banaute banaute egan nabil airean naiz norekin nabil norekin naiz ez dut ezer sentitzen baina norbait naiz ez dakit nor baina eguzkia sartzera doa errealitate amaigabean izarrako iuka ari dira esanez hau amaitzear da amaitzear da amaitzear da iluntasunarekin errealitatea ate jokada paradisua joan da itzuli benetako mundura itzuli benetako mundura Eskerrik asko. Bueno, eta bukatzeko gaur egun espeziala da finala handi honeatiken, baina baitaren era nahiek 13 urte ditulako, hemendiken zorionak deniz. Eta guain bai bukatzeko azken agurra kantue. Azken agurra kantu honek izan nahi
berezi badake, da gure bizitzeta jende asko etortzea eta jende asko jutea, eta betirako etortzeinak oso gutxi dira. Eta betirako etortzeien hori ere aiatzako egun bat bajunin berdebenak. Eta hortik sortutako kantua da. Eskerrik asko.